etorri Haurtzaro ikastolara. Haurra protagonista duen ikastola. Haurra gaitasunez beteriko izaki moduan ulertzen duen ikastola. Ez dago zalantzarik mundua ezagutu nahi duela, eta haur bakoitzaren interesetatik abiatuko da esperientzia eta garapen prozesua. Bakoitza bere erritmoan, bakarra eta askea delako. Bide horretan, noski, komunitatearekin bete-betean aurkituko da. Profesional taldea, familia eta herria, haurraren ongizatea bermatzen duen testuingurua ziurtatzeko lan eginez etengabe. Bidea aipatu dugu, eta ikusten ari zaretenez, testuinguruko baldintza egokiek bere biziko garrantzia dute. Espazioa, gune batetik bestera libre mugitzeko eta haurra osasuntsu garatzeko diseinatutako ingurua da. Horretarako, gutxienez 8 gune bereizten dira, bakoitza material zehatzarekin. 3 urtetik 6 urtera bitarteko haurrek elkarrekin ikasten dute, elkarri lagunduz eta irakatsiz. Edozein gunek ezinbestean erantzun behar dio haurren mugitzeko beharrari. Mugimendua garapenaren ardatz garrantzitsua denez, haurren mugimendu beharrari erantzuteko baliabideak jarri dira eskura ikastolan. Haurrak ekintza behar du, objektuak erabili, ingurarekin harremanak izan, eta hori jolastuz egiten du. Jolasaren bitartez, bere ulertzeko moduak antolatzen ditu, bere emozioak menperatzen saiatzen da, eta bere burua ezagutzeko bidean aurrera egiten du. Autoestimua bermatuz, esploratuz, esperimentatuz, sentimendua biziz eta sormena garatuz. Modu horretan, erronka berrien aurrean aurkitzen da, eta haiek gainditzeko konfiantza duenean egiten du. Irakaskuntza prozesu horretan, bide lagun izango du irakaslea. Etengabe prestakuntzan murgilduta dagoen profesionala da. Egoerak identifikatu eta interpretatzeko gai da, modu horretan, erantzun eraginkor bat emateko. Haurrak prozesua askatasunez egiten duenez, erritmo desberdinen aurrean aurkituko da ikasle bakoitzaren beharretara egokituz. Etorkizuneko erronkei aurre egiteko giltza izatea izango da xedea. Haur euskaldunak eta eleanitzak nahi ditugu, buru askeak, kolaboratzaileak, sortzaileak, kritikoak eta ekintzaileak. Haurtzaro ikastola, bizitzarako hezkuntza.